Aizura lanean. Berarekin batera arituko dena. Lai endarra, hobeita gozturte besterik ez. Metro bat eta irurogeita amasei, irurogeita iru kilo, irune izue. Makillak idertian laguntzen jelanetan aritzeko egun labaien elbizi da aizkurra jaiotakoa. Martin Mindegia. Gracias, Martin. Iñaki Aierbe. Berriko eta lanzen aldia, berriko eta la urte, metro bat eta larroi, zentimetro altura, larroi eta malu gaukiroko, pixua, laguntzaile, lanetan, José Aierbe Aldia, Eduardo José. Eta zerreko txerua bota duzuen, betiko makilegi, napurtzo handita eta mandako makila, gaurkoan ere, bide laguna ezago duena, eta beste laguntzari bat ere batu gomen, Aierbe eta Redibur Generazio, Aimar Aierbe, gaurkoan ere, Aierbe laguntzari bat ere. Mishkovic,
Esta cosa va a dar Martín Galeri, fíjate, Martín Galeri, fíjate, a ver, otro lado está de acá. Vai, ora che non c'è. Vai, ora che non c'è.
Aurreko kanerria horrela.